adibidez, hor hasten dira herri gaztedi 77, 8, 9 urte horietan, herri gaztedi hasten da mugitzen, eta herri gaztediren inguruan egiten dira talde txikietako hitzalditxuak, eta, bueno, nik uste dut, 78an herri gaztedirekin zerikusirik ez, beste ikastaro bat, historia ikastaro bat, baina klandestinoki egiten. Nortzu dira herri gaztedien inguruan? Herri gaztedien, bueno, hor badaude, izuretako asko daude. Nik uste Rosa Maria Hartza eta horiek, kuadrilla horretakoak, badira Matias Berriztua, Matias Oregi, bada Maite Agirre eta horiek ere bai, bintzat erlazionatuta daude, Bego Oleaga, baina urte batzuk nagusiago direnak, ez oso, baina horiek dire, eta atzean, ez dakite, abadetan hor Julen Galfada seguren ez dago, lotuta, eta herri gaztedinetzako oso importantea da, oso gauza askoren atzean dago herri gaztedi. Era bateko, batez be pentsamendu soziopolitikoaz. Euskararen aldeko eta mundu euskalduna eta planteamendu soziopolitiko erligiosoak ere bai. Ze hor, karo, herri gaztedik uste dut ateratzen dela oaketik. Bai. Orduan, mundu sindikalaikin ere badago lotura. Oa da, Elizaren elkarte katoliko bat, Obreros de Acción Católica, hombres obreros, puede ser hombres, H igual hombres. O hermanos. Hermandad Obrera. Hermandad Obrera de Acción Católica. Bueno, hortik, orduan, hortaz aparte, badago jende kultoa, edo landua, eta etxano da bat. Nik etxano biztaz galdu dut eta oso eskerronez gogoratzen dut gizon hau. Tipo raroa zen Durangon. Zan, katalan diote letraferit bat, letrak mindutako gizona, irakurri egiten zuen egitakoa. Umetan, uste dut gaixorik onzala eta asko irakurri zuen eta bizitza guztian asko irakurri. Oso tipo buru familia neko landutako kulturalki mailatukoa, eta horrek eman zigun guri taldetxo bati, hastian baten, historia klasea. Baina klandestinoki egiten genuen hori. Gizartetxean, Durangoko gizartetxean. Diskutuka dana, gauza horiek ziren, dana legalak, kontu zibili beharrekoak. Zer bestelan, Antal Rubio eta horiek, hori izan